Soldatatan, ordainduteko orduan, seme alaba asko eukienak eta beste laguntza batzuk edo beste puntu betzuk edo aukiten edezan, ez da? Puntuek, bai. Pentsaizu izango zut, hemen zerien, zen zegoten hermano, torrilleria Lejarretan. Hor ginen dana solteruk eta bat eskondu bakarrik. Da, zera, egote zan, kobretuzkun danoi, minimuko gara, ez da? Danoi, kobretuzkun. Da, gero sobra egite zara, kobreta berak masimu eta sobrak atzerak gero errepartu dituzko zen, solteruei errepartu dituzko zen. Haizik ez da izan diru izango zen, asko izango, baina sobretxoa demotzen, sobrak. Baina, are kobretaban, jornala kobretaban beste ingurutxu kobretaban, beste puntutik kobretaban, puntutatik. Seme alabak eukitearren. Andri eta alaba bat euken bakarrik, baina, bera bakar esan zelan zan eskonduik, are kobretaban, impedimentu ondiz egitean, orduan eskondu bat hartzeko, zerak presinu sartzean, solteruek, presinu sartzean, zerak enpresiei. Bai, besteak gehiago kobraten ebelako.